Babesa. Taratzea esaterako jendetsua izan da Israelen eta Europako batasunaren kontrako mezuak ozendu dituzte parte hartu dutenek. Labeko ordezkari Amanda Berronek esan du Israel genozidioa egiten ari dela eta nabarmendu du berehala hartu behar direla neurriak hori geratzeko. Hamasek urriaren 7an Israelen kontra egin zuen erasoaren aurka egiten ari dela argudiatuta, Israelek orain Gaza osoa zigortu nahi dutela gehituta. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalari heltzeko unea. Gaurkoan Palestinako gatazka izpide 10.000 pertsonatik gora elitu Israelek hilabete eskasean, zibilak dira gehienak, adingabeak asko, eta beste hainbat tokitan ere antolatu da gizartea. Euskal Herrian bezala, Israelen jarrera kritikatzeko eta nazioarteko erakunden implikazio handiagoa eskatzeko. Atzoko elkarretaratzen arira atera duten oharrean gogora ekarri dute, bakartuta dagoela Gaza, inolako laguntzarik ez dela sartzenan, eta egoera hori konpontzera egin behar dela eta erasoak geratzera. Behin hango erasoak baretuta negoziazioek hasi behar dutela esan dute, eta Nazio Batuen erakundeak aurrez auziaren inguruan emanda dituen irizpidei jarraitu behar zaiela horretarako. Arratsaldeko 7etan burutu ziren atzoko mobilizazio nagusiak Euskal Herriko udaletxeen atarian. Goizean berriz ikusten genuenez ikastetxe eta lantegitan burutu ziren elkarretaratzeak. Arazorik ere suertatu zen esaterako ertzaintzak hainbat pertsona identifikatu zituen Gasteizko Unibertsitate Publikoan manifestaziorako baimenik eskatu ez dela argudiatuta. Palestinan aldeko kontzentrazio bat burutzen ginen eta eskatu digute identifikazioa eta esan digute ezin garela hemen egon, baina leku hau da EHUkoa, hau ez da bide publikoa da, pasa daiteke edo nor, baina unibertsitateko eremua da, orduan han egiteko ez du jakinarazi behar poliziari lehenago. Orduan, iruditzen zaigu dela adierazpen askatasunaren beste murrizketa bat eta guztiz salagarria. Gauzak horrela Gaza okupatzea huts egitea litzatekeela ohartarazi izan dio Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak bere aliatu Israeli. Etxe zuriaren iritzi horri buruz galdetu zioten Benjamin Netanyahuri atzo goizean Ameriketako Estatu Batuetako ABC telebista katean, eta Israelgoren ministroak erantzun zuen uste duela orain hilabetean Gazan hasitako erasoaldia amaitzean Tel Avivek hango segurtasunaren ardura hartuko duela epe mugagabe batez.
Eta Palestinako gatazkaren bueltako berri gehiagoren zain, bada besterik gaurkoan Patricia Plaga Kataluniako gobernuko bozeramaileak Espainiako justiziaren sektore bati leporatu dio, inbestidura ituna eragozteko prebarikazioa egitea. Lakuak ere ideologia ikusten du botere judizialean eta Espainiako gobernuak gogorarazi du Puigdemonten inputazioa 4 urte geroago datorrela. Aquells que teòricament és a qui els hi toca impartir justícia, alguns, no tots, busquen no només condicionar negociacions polítiques, sinó castigar-les, prevaricant. Eta iruditzen zaigu ohar horiek eta jarrera horiek gehiago dutela politikotik, judizialetik baino. Bueno, nik uste dut ez daudela kasualidaderik, badaudela sektore batzuk interesa handia dutenak gauzak aurrera ez egitearekin, eta 18an erantzungo diegu guzti horiei. Nafarroako gobernuko presidente Maria Txibitek kezkaturik azaldu da dozenaka pertsonak PSN-eren Iruñeko egoitzaren aurrean herenegun egindako protesten ondoren. Espainian bereziki Madrilen protesta horiek zabaltzen ari dira PSOE-ren egoitzen aurrean eta istiluak gertatu dira azken orduetan. Txibitek esan du uler dezakela Espainiako gobernuko presidentea PSOE-koa izatearen aurka egotea eta amnistiaren aurka egotea ere bai, baina salatu du eskuinak kaleak berotzen ari dela eta jendea matxinarazten ari dela. Protestan Sánchezen eta Txibiteren aurkako oihuak izan ziren besteak beste. Peperi ere erreparatu dio kalean dauden protestak izbidera ekartzean. Zehazki esan duenez, Pepe manifestazioen bidez lortzen saiatzen ari da Nafarroako eta Espainiako herritarrek emanez ziotena. Gobernuan eratzeko gehiengo bat, haren hitzetan Voxen estrategiarekin kutsatu da Alderdi Popularra. Javier Andrés, Euskal Autonomia Erkidegoko PPko idazkari nagusi hautatu berriak uste du horrelako mobilizazioak beharrezkoak direla toki guztietan, baita Euskadin ere eta parte hartzera deitu du. Bere aldetik Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak uste du ezin ikusia eta gorrotoa sustatzen dutela halako deialdiek eta txarretxi egin ditu. EAJak ere gaitzetsi ditu besteak beste frankismoaren apologia egiten dutelako entzun. Gorrotoa pizteko bidea jartzen ari direla zenbait mugimendu politiko beraien deialdien bitartez. Eta oso jarrera arriskutsuak iruditzen zaigu, ezinezkoa delako arrankoraren eta gorrotoaren gainean konbibentzia demokratiko bat eraikitzea. Beraz, Jaurlaritza bezala dei egiten diegu alderdi politikoei bide horretatik jarraitu dezaten, egin behar dituzten mobilizazioak modu zuzen, garbi eta demokratiko batean egin ditzaten eta biderik eman ez dezaiuten konbibentzia urratzeko arrisku horri. Ze jakiten da, gauzak nun eta nola hasten diren, baina askotan zaila izaten da nun amaitu datiezkeen jakitzea. Gaizlatuta berriz, Boigez Immobilier taldeak kanbon sustaturiko egiezinen egitasmoari aurre egitarren 4 lagun atzeman zituzten astearte goizean Lapurdin. Ordu batzuetara aske gelditu bazien ere, polizia operazioa salatu eta kanboko Marieniako lurren gainean elkarrizketa abian jartzeko galde egin dute Elbek eta Lurzaindiak erne. Arrastatze horiek direla pixka bat gure iziazteko, baina ez dugu izitu behar dugu elgarrekin, elkartasunean, sigitu borroka, eta espero dugu ondoko horrenetan libratuak izanen direla gure kideak. Atxiloketa hauen bidez, beldurra sartu nahi balin bat digute ere, hemen etxai partaren erantzuna.
Errepresioaren aintzinean hemen egonen gira atxilotuak askatu arte, aske behar ditugulako. Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Askatu! Aurten amaitu da ofizialki urruntze eta sakabanaketa politika zeinak zenbait hamarkada iraun baitu, baina haren zauriak bizirik daude oraindik ere. Urruneko espetxe batean preso zen senida bisitatzeko egindako bidaia luzeetan 16 euskal herritar hil ziren istripuz eta horietako bat izan zen Sara Fernandez iruindarra. Bada Sara gogoan auzo plataformak eta Iruñeko hainbat kultur eta gizarte eragileek benetako urratsak egitera dei egin dute modu ofizialean aitortuak izan daitezen bai Sara Fernandez eta bai haren moduan hildako sakabanaketaren biktimak. Mezu hori Nafarroako erakunde nagusiei helarazi diete ikusi. 20 urte pasatu dira, Sara Fernandez Valdemoroko kartzelara lagun bat bisitatzera zioala hil zela. Eta urte hurren hau aprobetxatu nahi izan dute familiak eta Sara gogoan auzo plataformak Sararen memoria berpizteko eta dispertsioak eragindako biktimen aitortzea eta erreparazioan aurrera pausuak eman daitezen eskatzeko. Sara Fernandez eta bere familia modu ofizialean aitortuak izateko Nafarroan benetako urratsak eman behar dira. Gaur egun, salbuespeneko espetxe politikaren alderdi krudelenetariko bat amaitu denean, hori egiteko aukera egokia dela uste dugu. Azpimarratu nahi izan dute, naiz eta sakabanaketa behingoz amaitu den, salbuespeneko espetxe politika horrek eragindako gainerako biktimak ez direla ofizialki onartuak izan. Bide horretan, Asier Garziak azpimarratu du, heldu den asteetan Nafar gobernuarekin zein alderdi politiko guztiekin elkartzeko asmoa dutela. Sakabanaketaren biktima hauek kontuan hartzen ez diren bitartean, osatu gabeko memoria kolektiboaz hitz egiten jarraituko dutelako. Azaroan 28an, ekitaldi berezi bat prestatu dute, eta 29rako manifestazioa deitu dute, Sararen memoria ahaztua izan ez dadin. Eta Nafarroan garela aprobetxatuta egun gutxi falta dira Siemens Energy taldeak lurreko haize erotekin zer egin nahi duen argitzeko. Azken astetan Siemens Gamesako langileen batzordeko ordezkariek ozen salatu dute, euren etorkizuna beltz ikusten dutela. Atzo goizean egoera horren berri eman zieten Nafarroko parlamentuko taldei. Eskaera zehatza egin zieten Jose Miguel Hernández eta Josune Perez batzordeko kideek. Madrilgo gobernuari presio egin diezaiotela, ark beharrezko neurriak ez arditzan Alemaniako taldeak produkzioari eta enpleguari euts diezaieten. Siemens Gamesako enpresa komiteak Nafarroako parlamentuko industria eta trantsizio ekologikoko batzordean parte hartuko du gaur egun enpresak bizitzen ari duen egoeraren inguruan hitz egiteko. Enpresak hilaren 21ean emanen dituen berrien zai. Gogoratu behar dugu, Gamesak 4.500 milioiko galerak pilatzen dituela, eta egoera horren aurrean, Alemaniako gobernuari erreskatea eskatu ziola urriaren amaieran. Pues la desaparición sí es una de las consecuencias que está sobre la mesa. El oscurantismo que tenemos por parte de la compañía, de dirección de la compañía, es absoluto. Enpresa batzordea, kezkatuta dago langileen etorkizunarekin. Zehazki, Nafarroan 1.800 dira, haien lanpostua arriskuan ikusten dutenak. Denak bulegoetako langileak, eta horren aurrean, gobernu eta politikariei erantzunkizunak eskatzen dizkiete. Siemens Gamesaren etorkizunaren inguruko ezjakintasunak usatzeko, hilaren 21 itxoin beharko da. Enpresako arduradunek, egun horretan, izanen den agerraldian emango bai dute guztiaren berri. Eta Nafarroatik Gipuzkoara Donostiara joko dugu orain, bertan baitan Udane Arbeo lankidea lurraldeko azken berriak gure ganatzeko. Eguerdion, Udane. Eguerdion. Tira Udane hasteko badugu aipatzeri nola Euskadiko Silber Ekonomiren nazioarteko lehen foroa egiten ari den Donostian. Zu bertan zaude, horre ikusten dugun moduan, ehunka profesional, gizarte erakunde eta 40 enpresa bildu dira kursalean. Oker ez banaiz, zertan datza foroak?
Gaurtik bihar eguerdira bitartean zuk esan bezala jarrezko ekonomiari buruzko Euskal Autonomia Erkidegoko lehen foroa egiten ari dira hemen Donostiako Ursalean Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Adinberrik hemen atzean daukagun feria eta baita beste zenbait hitzaldi edota bilkura antolatu dituzte eta honek Gipuzkoan mugarri egiten du Silver Economy eta zahartze osasungarriaren dagoen berrikuntzaren esparruan. Horretarako 100 profesional gizarte erakunde eta 40 enpresa bildu dituzte, hementxe ikus dezakezuen bezalaxe eta helburu nagusi bat dute 55 urtetik gorakoen beharrei eta nahiei erantzun nahi diete, entzun dezagoen jarraian Eider Mendoza Foru Aldundiko diputatu nagusia. Zuen parte hartzea, Gipuzkoako Foru Aldundiak konpromiso izugarria du honekin, benetan esperantza asko jarrita dauzka kongresu honekin, lehenengo kongresu honekin oso importantea dalako. Bai, aipatu nahi genizuekena da, etorkizunari begira berrikuntza oso importantea dela, baina ez bakarrik. Atzo ikusi genituen irudi batzuk, Marc Gauthier frantsesa, berak Parkinsona dauka, eta gailu baten bidez, lehenengo aldiz lortu du ibiltzea 6 kilometro egiten ditu oinez. Sekulako aurrera bidea da hori. Eta horrelakoak behar ditugu. Ez dezagun astu, horretaz gain gu gizaki sozialak gerala. Horregatik ere, aipatzen dugu eredu berrian, zaintzaren eredu berrian, komunidadearekin konexioa behar dugula. Izan ere, danoi gustatzen zaigu ondoan norbait edukitzea, maitatuak sentitzea eta komunidade baten kide sentitzea. Foroaren bueltakoak ala inguru giroari helduz eta arraustegiaren inguruko ikerketan zentratu zudane jakin berri dugu azterketa berri bat egin dela Zubietako instalazioaren kutsaduraren inguruan. Dioxinen eta metal astunen kutsadura gero eta handiagoa da bertan, zer gehiago dakigu? Alaxe da Zubietako arraustegiaren kutsadura aztertu du Toxico Watch Fundazioak, bertako zientzialariek diote kutsadurak gorantz egin duela 2008 laginetan eta datuen monitorizazio eta oinarritutako txostena osatu dute eta bertan jasotzen da Arkaitzarrekako eta metal astunek gorantz egin dutela. Metal astunez gain ordea batzuk ere topatu ditu nabarmena pinu ostuetan eta gorotioetan dioxina kantitatearen gorakada hori bisebera nabarmendu dute eta esan beharreko beretzitik ari direla erraustegiaren inguruko kutsadura aztertzen eta zientzialariek diote datorren urtean 5 urte beteko direla, urtez urte egiten ari diren azterketa hauek bidez 5 urteko erraustegiaren inguruko txostena egingo dute eta azterketa horrek aukera emango du zientzialarien arabera aurrerago ere beste ikerketa zorrotzago batzuk egin ahal izateko aukera emango dela. Aldiz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak ziurtatu du Biodonostiaren txostenek erakusten dutela Zubietako erraustegiak ez duela inolako eraginik, ez da ala udan, Alaxeak Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak gogor egin du Toxico Watch erraustegiaren aurka kontsortziak guztiz gezurtatu du azterketa honetan jasotzen dena eta adierazi du helburu bakarra dutela herritarrak ikaratzea eta Gipuzkoako ingurumenen ereduzko instalazioari aurka egitea. Kontsortziak gogoratu du 2019tik Biodonostia egon dela ikertzen baita ere erraustegiaren inguruko erraustegiak egin ditzakeen eraginak eta honek dio segurua dela ez duela ingurumenean kalterik eragiten eta berak azpimarratu du Toxico Watchek ikertutakoa gezurra omen dela eta adierazi du erraustegiaren inguruko lurzoruan esnetan edo arrautzetan esaterako ez duela kalterik eragin erraustegia azpimarratu kontsortzioak. Ondo da udane bada informazio honekin eta auziaren bueltako berri gehiagoren zain hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Beste bat arte.
Eta Gipuzkoan garela Foru Aldundiak bilera sorta bat abiatu du talde politikoekin eta bilkura horietan PPek eta Elkarrekin Gipuzkoak jakinarazi duten prest daudela 2024ko aurrekontu orokorrak negoziatzeko. PPko batzarkide Mikel Lezamak sintonia aipatu du haren taldeak eta gobernuko ordezkariek aurreko batean izan zuten bileraz mintzatzean PPek eman zion Foru Gobernua EAJ PS bikoari ekain amaieran eta hala Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Gipuzkoak gobernua osatzea galarazi zuen. Aginte makila Eider Mendoza jeltzalearentzat izan zen eta orain gobernu hori aurrekontu orokorrak onartzeko babes bila dabil, hala ezkerrean nola eskuinean. Lezamak Mendozaren gobernuari ohartarazi dio ez diola txeke zuririk emango eta inbertsioak sendotzea eskatuko duela aurrekontuak babestaren truke. PPrekin eta Elkarrekin Podemosekin baino lehenago elkartu zen gobernua batzar nagusietako Euskal Herria Bilduko taldearekin. Joan den ostiralean, hain zuzen, hura da batzarkide gehien duen taldea, 25 eserleku baitauzka. Koalizio subiranistaren arabera Foru Gobernuaren aurrekontu proiektua azken urteetako haren segida da, berritasun estrategikorik gabean. Arabako Foru Aldundian ordean zera dabil Ramiro González, aldun nagusiaren Foru Gobernua EAJ eta PS daude agintean, baina ez dute gehiengorik eta Gonzálezek babesak beharko ditu izan ezkerrean edo izan eskuinean. Hark ere PPren babesari esker eskuratu zuen aginte makila joan den ekainean eta azken egunotan gobernua bilerak egiten ari da beste taldeekin ados jartzeko asmoz. Euskal Herria Bilduren taldeko buru Eba López de Arroyabek norabidean aldatzeko aurrekontuak eskatu ditu bere babesaren truke. Eta honekin kultur arlora salto, zinemagintzari helduta Estibaliz Urresolaren 20.000 especies de abejas filmak Europako zinema eta forke sarietan izendatua izan da, hemen jarraian xetasunak. Ordea musikaren arloan biharko egunarekin izango dugu aukera musika zuzenean saioaren atal berria ikusteko. Bada spoiler txikia egiteko kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi, saioaren gidaria. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira, hasteko konta iguzu, non izan zarete azken honetan grabaketa lanetan eta norekin? Euskal Herria zeharkatzen jarraitzen dugu eta kasu honetan Gipuzkoako Goierri Beiarren izan ginen, Beasaingo entxegu lokaletan eta bertan Gilda taldeko lagunekin izan ginen. Eta nortzuk dira Gilda, zer egiten dute? Bueno, Gilda, esan bezala Beasainen esaiatzen duten hiruko bat dira, Amagoian Abel eta Maiaren dira beraiek, 2020 urte ingurutik martxan, rock giroetan datoz, behaztapenetan musikalkian hitzagoa zen eskaintzak akustikoagoak baziren lasaiagoak, baina orain atera berri duten diskoa euneko unean rocka dela esan dezakegu. Eta taldaren ezaugarriak horiek izan da, Koldo, zer nolako ibilbidea egin du bandak gaur arte? Esan bezala, hirukote bat da Gilda taldea, musikari hasi berriak dira, lehenengo proiektua beraientzako, urteak atzera haietako batzuk igual erromeri giroetan ibili ziren, baina hola musika egiten rockeran Gilda dute lehenengo proposamena eta talde guztiak bezala bide egiten ari dira. Horren dela 2 urte inguru 2021 argitaratu zuten Egin Albora izeneko diskoa,
beraien debutekoa, eta horren agari zen, tal interesgarri bat bazetorrela, gauz polita baziren, baina oraindik esaten bezala pulitu gabekoak ez. Basati disko honekin 4 kantu sartu dituzte, dagoeneko hietako batzuk zuzenan jotzen zituztela, eta kantu hiekin ikusten da nabarmen taldea musikalki aurrera egin duela, argiago dutela nora jun nahi duten, eta batez ere musika tresnak eta gero eta gehiago menperatzen dituzela. Beraz, orain honetan ez, iruetan ere ikusten gabiltzan Basati diskoa dute eskuen artean, aipatzen zuen araberan, Fidel jarraitzen dute hasierako estilo horrekin? Esan daiteke sustraian hor dagoela, ez hasierako ritmoak, baina ni uste gogortu egin dituztela beraien ritmoak, ez? Lehenengo diskoa beti anitza izaten da, daukazun dena sartzen duzu koktelera batean, eta horra atatzen da lehenengo diskoa, eta bigarren diskoak zehatzagoak izaten dira, ez? Bidean egindakoaz ikasi, nola bideak aukeratu, eta bideo horretan zehatzago sortzen da, olortzen da, taldeak benetan nahi duen soinua eta estiloa, ez? Izan ere, grabaketa ere berzainen bertan egin dute, Potxoko estudiotan, Freddy Peraezekin, eta hori hemen Euskal Herrian bermea da. Eta gauzak horrela izan da, orain gaur-gaurko zein da taldearen asmoa? Orain, elkarrizketan esan ziguten bezala, diskoarekin gozatu, diskoa tauleratu, Euskal Herria zeharkatu ezker eskuin, eta lau kantu hauek, eta bere lehen diskoa ere tauleratu zuzenean. Esaten dute entxegoak ondo daudela, estudioko lana polita dela, baina beraiek gehien gozatzen duten lekuan, nola ez, zuzeneko emanaldiak direla ez. Gila taldea esan bezala 3 emakume dira, 3 emakume agertokian, talde ere sortzen da pixkat irizpide horiekin, ez, emakumeen presentzia bermatze agertokietan, espazioak hartzeren dei horri kasu egin diote, bere horien aurretik egon diren talde askori segika, eta ere referenteak bilakatzea, zetik etorreko diren beste emakume musikari askorentzako, beraz errepidea erretzea dute asmo, hemendik aurrera eta horren bitartean, gaur gauean gure telebista saioan ikusteko aukera izango da, bihar gauean, zehazki, ostegunez. Hori da, beraz informazio honekin, spoilertxo honekin, hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, izango gara bihar gauez, musika zuzenan saiora, eskerrik asko eta ondo izan. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan informazio gehiagorekin.
ikusi nahi zintuzke prakak etxita. Zu ikusi nahi zintuzke prakak etxita. Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Goiatz Oiartzabal, Badaladeko zuzendaria. Kaixo Goiatz eta ongi etorri. Egunon, Aiara, eskerrik asko gonbidapenagatik. Beno, Badalab. Imaginatzen dut askotan galdera hori egin dizutela, baina zer da hizkuntza, berrikuntza gurutzatzen dituzue Badalaben, baina zer da zehazki? Bai, ondo esan dezun bezala, Badalab hizkuntza berrikuntza laborategia da. Eta funtsean, azkenean, testuinguru oso komplejo batean kokatzen gera, ez? Azkar eta oso modu radikalean aldatzen den testuinguru batean gaude, eta azkenean hizkuntza ez hegemoniko bat, hizkuntza gutxitu bat, euskara bezalako hizkuntza gutxitu batek iraungo badu, izango da biziraupenerako estrategiak egokitzeko kapazitatea edukiko duelako, ez? Orduan, testuinguru horretan Badalabek egin nahi du ekarpena bere laborategi izaeratik, azkar eta gauza desberdin asko probatzeko toki izatetik. Hizkuntza laborategia beraz Badalab, eta nola sortu zen? Historia luzea dauka. Badalabek 2016an abiatzen da, Gipuzkoako Foru Aldundiak hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzak sustatuta euskararen eragile sozialekin batera egindako eta abiatutako hausnarketa partekatu batetatik. 1989tik, soziolinguistika klusterra ari da 5 urtetik behin kalera bilera neurketa egiten, ez? Eta hasieratik 2011 urtera arte gutxi gora bera, datuak goranzkoak izan dira, ez? Urtez urte erabilera kalean hobea zen edo berantz zijoan. Eta 2011an goia jotzen dute eta gero hortik beherantz edo egonkortze zea baten sartzen da, ez? Goia jo zuen 2011an 13,7ko erabilera batekin eta 2016-hogeita batean 12,6koak izan dira. Neurketak 7 probintzitan egiten dira. Hortaz, frankismo garaitik gatoz, oso berritzaile izan da euskararen bizi berritza, debekutik eta zigorretik gaur egunaino iritsi gera, ez? Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bazuen galdera. Zerin behar dugu berriro elkarrekin eta desberdin eraginkorrago izateko. Orduan, hausnarketa partekatu horretatik, 2018an abiatzen da ekintza partekatua Gipuzkoako Foru Aldundia eta euskararen 4 eragile sozialekin, Emun, Eluiar, Langun eta Soziolinguistika klusterra, eta 2021an erakundetzen da Badalab, partzuergo misto gisa. Hori seguroski ez da izango esanguratsua zuentzat, partzuergoaren izaera, baina bada asko, azkenean pasagera elkarrekin pentsatzetik elkarrekin gobernatzera, ez? Eta hori garrantzitsua da Badalaben. Orduan, 2021an sortu, partzuergo izaera hori garrantzia eman behar zaio, eta gainera garrantzitsua utzetik hasi zaretela, ez da? Ez daukazuela eredurik eta hori bada erronka handia badaukazue aurretik eta duzuen monton honetan. Bai, hor erronka azkenean norabide bikoa da, ez? Edo bi erpin ditu. Alde batetik orain esandako partzuergo izaerak gobernantza partekatuaz eta gauza horietaz asko hitz egiten da gaur egun nola pentsatzen dugu, nola egiten dugu eta nola erabakitzen dugu elkarrekin, baina ikerketa mailatik edo ze akademikotik arago ez dago egiten ari den erreferentzia hondirik. Hortaz hori gure buruarekin badaukagu lehen esperimentua. Eta egia da, bere burua hizkuntza berrikuntza laborategitzat duen ezer ez dugula topatu bere horretan mundu mailan. Bai, azken bolan deskubritu berri dugu Mexikon, gobernuarena da ere gainera, eta da kultura digitala sustatu nahi duen laborategi bat, eta ark badu
hizkuntza natiboen edo bertako hizkuntzei begira ari den ez dakit zer den zehazki, bulego baden, ez dakit zer den zehazki, eta ari gera beraiekin hitz egiten, pixka bat ikusteko ez. Zer egin dezakegu, nola ikasi dezakegun elkarren artetik eta ikusi, ia. Lehen aipatu duzu, 2011an Euskararen erabilerak goia jo zuela, eta ordutik ona apaldu egin dela erabilera hori edo mantendu, 5 urtean behin egiten den azterketa horretan, nola ikusten duzuk egoera eta etorkizuna, badakit nahiko zaila dela galdera hau, Hor beti bada lehenengo pentsatu behar dut gauza bat, ez? Zer da, objektiboki zer pentsatzen duten nik zer nahiko nukeen edo den bien arteko uztarketa bat ere bada seguroski, ez? Baina egia da, 2011-tik ona ere badagola beste elementu ustet esanguratsua dena, erabilerari begiratu nahi badiogu modu zorrotzago baten sikiera. Joan den urtean, joan egite zaizki datak, baina hain dela ez gehiegi, Iñaki Jurrebasok ikerketa bat publikatu berri du, oso mardula dena, eta horrek begiratzen dio erabilerari beste ikuspegi batetatik. Eta esaten du, bale, 12,6 demagun Euskal Herri mailan. Hori zer da asko edo gutxi. Zein izango litzake asko non jarriko genuke langa hori, ez? Zer izango litzake asko hitz egitea gaur egun Euskal elebakar gizarte bat ezinezkoa dela hori onartu behar diogu gure buruari, ez? Euskaraz ere biziko gera, baina eta ikerketarek begiratu diona da zein da euskal gaitasuna gure gizartean. Eta ondorioztatu du, euskaraz hobeto edo erosoago bizi dena edo ari dena 7,4 da, gutxi gora bera. Euskaraz eta erderatan antzerako 8,8, beraz 7,8 dira 15. 8,94 erosoago ari dira erderatan, eta 7,63 elebakarra da. Gaztelera, frantsesa edo bere ama hizkuntzan, ez? Orduan, testuinguru horretan atxikimendu handia dela evidentea da, ez? Eta orain arte hori zigortzen genuen gure burua esan ez gutxi erabiltzen degula. Baina hori da horrela da, edo beste gauza batzuk egin behar ditugu 7,63, 7,84 horietara iristeko ere, ez? Euskal normalizazioaren bidea ez da, eta horrekin bat, larun batean kontseiluak manifestaziora deitu zuen, manifestazio oso jendetsua, egia da, erdigunean jarri zutela Euskararen kontrako oldarraldia, baina horrez gain beste aldarri batzuk ere zeuden, Euskararen biziberritzea, normalizazioa, eta nola ikusten duzu egoera, jendetsua izan zen benetan, 70.000 pertsona baino gehiago kalera atera ziren Bilbon? Neri pasada bat iruditzen zait. Uste eta aspaldian egin den manifestaziorik esanguratsuena edo garrantzitsuenetako bat izan dela, ez? Eta bada nola bait, atxikimendu bat eta nahi bat aldarrikatzeko modua, ez? Segero gainera hori 70.000 pertsona egon ziren kalean, baina seguru nago hor ez zeudela, ez geundela danok, eta 70.000 baina askoz gehiago geranak euskaraz bizitzeko eskubidearen alde egiten duguna gure egunerokoan ere, ez? Ni optimista naiz eta kanpo indarrak evidentea da, kanpo indarrak oso indartsuak dira, gauza asko ez daude gure esku, baina, egingarria da. Eta bere, ikusi da, ez? Azkenean horrek indarra ematen diola euskararen etorkizunean sinesten duten guztioi, ez da? Eta egia da, etorkizuna ziurtasunik gabekotzat saltzen den arren oso estereotipatua ere badagoela. Berez, estereotipoak, denok dauzkagu gure sinismena, gure estereotipoak denok eraiki dugu iruditeri bat gure buruan, baina argi dagoen bakarra da gauzak oso azkar aldatzen direla, etengabe aldatzen direla, eta olako elementu oso xume batek izugarrizko aldaketa eragin dezakela, ez? Hortaz, ez dakigu bihar zer gertatuko den, eta ez dakigu gaur egiten dugun ekintza batek ere bihar ze eragin eduki dezaken. Baina bai sinesten duzuela Euskaren etorkizunean. Gu hortik ari gara egunero. Eta klabe desiragarri horietatik, atzazkenean, ez larun batean, gertatu zela beste gauza importante bat ere, ez? Eta nolabait, azken bolan gertatzen ari da, euskararen auziari ikusgarritasun geroz eta handiago ematen ari zaio, geroz eta jende gehiagoren gana iristen gera gu badala betik,
foko oso garrantzitsu bat daukagu normalean euskararen auzian bueltaka ez dagoen jende horrekin, ez? Eta uste dut aukera oso handiak daudela, betire asmatzen balden badegu nola hurbildu. Bai, eta hortik ari gera egunerokoan, sinetxiko bagenu ez dagoela etorkizunik zertarako jekiko gera egunero, 8 ordu gutxienez lan egiteko, ez? Egunero orduan, euskararen etorkizunean sinisten eta horregatik lan egiten, ez da? Errenterian daukazue etxe zoragarri bat, okertzen ez baldin banaiz, zein da zuen egunerokoa? Gure egunerokoa ez dena da rutinarioa. Orduan, eguneroko bat definitza edo deskribatza da oso zaila. Gaur hemenago, goizean eurekin lankidetza bat aurkezten edo egon gera, baina jende askorekin egunerokoan, ere lankideak daude bata hizkuntza estrategia edo hizkuntza metodologia berri bat probatzeko talde batekin lanean, beste bat ari da komunikazioaren dinamika bat diseinatzen, baina egia da, funtsean, deskribatu daitekeela gure egunerokoa oso intensoa, jende askorekin etengabeko harremanean eta elkarrenko sorkuntzan. Eta euskararen geroa ziurtatzeko idei berriak eta lan ildoak martxan dituzue, baita proiektuak ere, nondik norako batzuk edo apur bat azaltzerik duzu? Bai, ulergarri egiteko kontatuko izkizutola nolabait, ditugu 6 lan hildo, ez? 6 lan hildo horiek azken helburua daukatena da, leheno hasieran igual ez dut ondo esplizitatu, baina gure egitekoa zuk esan duzu, baina gehiagotan, gure egitekoa nagusia dela etorkizunean euskeraz biziko den hiztun komunitate bat elikatzea eta euskera erabiliko dela bermatzea. Hortaz, gaurtik egiten hasi nahi duguna da, hiztun komunitate hori, modu sistema oso bat bezala ulertzen, bai? Eta horri begiratzen diote, horri erantzuten diote gure lan hildoek. Alde batetik badago, etorkizunean, etorkizuna ziurgabea bada, distopikoa bada, okei, nola ematen dugu buelta eta nola elikatzen ditugu hizkuntzarentzat desiragarriak eta positiboak izan daitezken iruditeriak, ez? Hortaz, etorkizuneko ikuspegia lantzen eta jorratzen duen lan hildo bat badaukagu, gero diogu hiztun komunitate badala eta hiztun komunitate batean gorputzak daude, gorputz horietako batzuk euskeraz oso eroso eta euskeraz bizi nahi dute eta euskeraz bizitzeko hautua egiten dute, beste batzuk ez hainbeste eta beste batzuk euskerari bizkar ematen ari zatzaizkio, baina igual beste auzi edo erronka batzuekin konektatzen dute, ez? Hortaz, ulertu nahi dugu ze hiztun komunitate hitz egiten ari geran eta horiengana nola hurbildu. Hirugarrena da, hiztun komunitate, gorputz horiek elkarren artean harreman egin behar dira. Hizkuntza gutxitu batean bizitzea, normalean ja bada azpiratze egoera batean kokatze zaitu, ez? Hortaz, nola egin dezakegu, edo nola egin behar dugu sustatzeko komunitate honen baitan harreman horizontalak. Eta hori abiatzen da gure gobernantza eredutik, baina baita ere gure espazioak gune seguru izatea nahi baldin badugu, gure espazioak zaintzetik, pertsonen arteko zaintza, gatazkaren kudeaketa, harremanei begiratzen diogu eta hau estrategikoa da, naiz eta batzuetan ez iruditu. Gero gizarte digitalaren lan hildoa da laugarrena. Gizarte digitalean bizigera zer nahi du esan horrek? Nola erabili ditzakegu teknologiak hizkuntzaren alde, nola erabili ditzakegu teknologiak komunitatea elikatzeko, komunitatea trinkotzeko, baina era berean norenak dira teknologiak, zer ari gera elikatzen gizarte digitalean bizi geranean, hor tela handi badago, gero komunikazio laborategia da 5. eta hor begiratzen diogu, gain informazioan gaude, dena kontatu nahi dugu, sare sozialak etengabe elikatu behar ditugu, horrek ekarpena egiten dio hiztun komunitateari, ez, ze komunikazio sistema behar ditu hizkuntza gutxitu batek aurrera egiteko, pixka bat horri guztiari begiratu nahi diogu, eta gero azkena da errenteria laborategia. Hor ikusi nahi duguna, beste guztiak dira nolabait globalak diren proiektuak edo hildoak, eta errenterian kokatzen dugunean nahi duguna ikusi da nola elikatzen diren lokala eta globalaren arteko dinamikak. Eta nola herri batean probatzen duguna beste herri desberdinetara eraman dezakegun, eskalatze begiradatik. 6 hildo nagusi orduan, 2021 sortu zen, nolakoa izan da ibilbidea. 6 hildo badira, nagusiak...
Ibilbidea izan da intensoa, izan da luzea, baina izan da ederra, esango nuke, azkenean gure buruari jarri genion lehen helburu bat, edo lehen egiteko bat, eta zan, badalab sortu da, ez inor egiten ari den hori ordezkatzeko, baizik eta gertatzen ari den hori osatzeko, edo osagarritzeko, edo aberasteko, ez? Orduan, lehen sare bat antolatu dugu, eta lehen sare horrekin ari gera augustia garatzen, eta proiektu espezifikoak ez ditu dela kontatu, nahi baduzu kontatuko ditugu, ze askotan eskatzen didate goiatz bai oso ondo, zeilan hildo, baina zeintzu dira proiektuak. Eta orain, gauza zehatzoiek ikusten ari geranen, begiratzen duzu atzera eta esaten duzu, naino iritsi gera 2 urteetan. Lehen aipatu ditugu hildo nagusiak, proiektuen inguruan bekak aipatu baino lehen, nahi baldin baduzu proiektuen inguruan hitz egingo dugu, zeintzuk dira esku artean dituzuen proiektu horiek? Bai, proiektu nagusiak oraintxe bertan badaukagu bat etorkizuneku deitzen dena, eta horrek azkenean esaten duna da etorkizuneko ikuspegia elikatu nahi dugu, bai. Etorkizuneko ikuspegi hori elikatzeko, irudikatu nahi dugu klabe desiragarritan, nora nahiko genuken iritsi, nolako iztun komunidade eta gizartean nahiko genuke etorkizun batean, ez hainbeste hori itxuan jarraitzeko, baizik eta gaur eguna arrakalatzeko eta ikusteko nola aldatu behar dugun gure gaurko eguna, pixka bat aruntziri izteko, ez? Epika berri bat ere elikatu nahi dugu, hori da. Eta hortarako jarri genuen, proiektu hitza erabiltzen dugu jendeak ulertzeko, baina berez prozesuak dira denak. Ez dira inbeste emaitza, baizik eta dira bidean gertatzen doazen hitoak edo elementuak gero jarraitzen dutenak beste batzuk elikatzen. Eta esan nahi dut. Etorkizuneku hau martxan jartzeko, hain dela 7-8 bat hilabete, otsailean, 14 edo 15 gazte bildu genituen egun osoz, badalaben, metodologikoki oso ondo zaindutako espazio bat izan zen, oso polita bat arot kartekin aritu ziren, eta bueno. Eta egun oso aritu ginen horren inguruan hausnartzen, ez? Nolakoa da 2033an, euskeraz ere bizi den hiztun komunidade hori. Nolakoa dira paisaiak, nola irudikatzen dugu bizi direla, egunerokoa nolakoa da. Zer dara mate poltsoan? Bueno, egun horren bukaeran nire harrien etorri zen idazlea, eta gazteek, beraien ondorioak partekatu zizkioten, eta hortik fabula bat atera da, itzultzeko eskubidea, eta pixka bat hori, ikusteko nola gure helburua ez dan gurea egitea, fabula hori kokatu da, Zirriborroak eta gero serie baten, etorkizuneko ikuspegiak eta lantzen ditun serie baten 10. ale gisa, eta hori, kontatzen zaigu, 2063ko gizarte bat. Oso guai dago, ze ez da detaile oso zehatzetan sartzen, eta imaginaziorako bide asko irekitzen digu fabula horrek, ez? Eta gero bekak aipatu dituzu, pixka modu naturalean, eta esaten genuen, etorkizuneko ikuspegia erikatu nahi baldin badegu, ez da izango 14-15 pertsonek irudikatzen duten errealidade bat, eta gainontzeko buruz ikasiko deguna eta sinetxiko deguna, ez? Nola zabaltzen dugu hausnarketa hau, jende gehiagok ere, hortan pentsa dezan, horruntzekarpena egin dezan, ez? Eta beka deialdi bat zabaldu genuen, fabula hori oinarri, eta ikusteko, ze beste disiplinatan, ze beste registrotan, ze beste erpinetatik heldu ziezaioketen etorkizuneko kontakizun horri. Eta 4 beka eman ditugu hor, adibidez. 4 beka hor, baina okertzen zoli naiz, adimen artifiziala auzitan beka ere duzu, ez da, beste beka bat, konta eguzu? Azken finean, orain helduko diote, adimen artifizialari, baina pixka kokatzeko badalabek nolabait 2 urte hauetan ere bere prozesuan lan nola egiten dugun definitzen edo ikasten ari gera, ez? Eta oso garbi daukagu gure balio erantzi oso handioa dela hausnarketaren esparrua, ze normalean hori denbora galtzea dela uste dugu, eta guk horri eman nahi diogu garrantzia, ez hainbeste hausnartu, eta ez gehiago, eta elkarrekin pentsatu deigun. Ni pentsatzen deten eta zuk pentsatzen dezuna, eta besteare pentsatzen duena, nola elkarrelikatzen dira, eta nola osagarritzen dira, eta nola egiten dugu errelato edo ikasketa kolektiboago bat, ez? Baina, pentsatzetik ekintzara pasa nahi dugu, eta hortik dator beka. Hortaz, adimen artifiziala auzitan beka deialdian, abia puntua izan zen ere, etorkizunekun egun osoko dinamika hori izan zen, adimen artifizialekoan izan zen,
UEU eta Humanidade Digitalen horretan kokatzen da Humanidade Digitalen ikergunearekin batera, aritu ginen egun osoz pentsatzen, adimen artifizialak hizkuntzari, komunidadearen garapenari, sorkuntzari, ze aukera eta ze arrisku jartzen dizkio parez parez. Eta egun hartan heldu genion sorkuntzatik, hezkuntzatik eta kazetaritzatik, eta esan genuen, bale, eta orain pentsatu dugu, atera dizkiogu honi elementu batzuk, eta orain zer. Eta beka deialdia atera genuen, pixka bat ekintzara pasatzeko bokazio horretatik. Eta beste batzuk ere aukera eduki dezaten honetan pentsatzen jartzeko eta gauzak egiten jartzeko. Eta gainera, beka horrekin 3 proiektu jaso dute, 4 proiektu jaso dute beka hori, azaltzerik dituzu, agian guztiz azaldu ezin duzu, baina nondik norako batzuk. Bai, oso pozik gaude, hasteko ze beka deialdi berri bat izan da, betetzeko kapazitatea eduki dugu eta aukeratzeko kapazitatea eduki dugu, eta hori abiapuntu horretatik oso pozik. Eta 4 proiektu horiek gainera izaeraz oso desberdinak dira. Alde batetik badaude sortzaile digitalak, beraien egunerokoan euskeraz sortzen dute YouTubeen, Peertuben, Twitchen, TikToken, eta hori ez, eta esate zuten, nola egin dezakegu beraiena eta danon irakurketa da euskerak oso presentzia txikia daukala sare sozialetan, geruza digitalean, eta esate zuten, nola egin dezakegu euskeraren erabilera areagotzeko. Eta ez hori bakarrik, ze ekarpen egin diezagukete hizkuntza teknologiek esaterako, komunidade desberdinak harremanetan jartzeko, eta adibide oso zehatz bat, beraiek egin zuten zuzeneko Twitch bat komunidade galego batekin. Eta hor, karo, galdera da, zein hizkuntza jartzen dugu erdigunean elkar ulertu gaitezen. Gazteleraz egingo dugu, badu zentzua. Ari gera euskeraz eta galegoaz hitz egiten gazteleraz. Orduan zein zuten, 3etako batek galegoa badaki, orduan zuzenekotik ateratzen eta itzultzaile lanak egin zituen. Horri guztiari adimen artifizialak ze ekarpen aldio egin. Eta alderantziz, beraiek egiten duten lanak ze ekarpen aldiote egin hizkuntza teknologiei edo adimen artifizialari. Hori bat. Bigarrenak ere hiztun komunidade desberdinak jarri nahi ditu harremanetan, baina penpal eta panglosaren arteko uztarketa batetik. Hau da, komunidadeen arteko esango dut, karta trukea, baina bakoitzak bere hizkuntzatik, eta hor, adimen artifizialak nola panglos da, zientzia fikzio, ez nahi sartuko orain, baina da zientzia fikziozko historioa, zeinek esaten duen aldi bereko itzultzailearekin goazela, eta hizkuntzak ja nolabait pixua galtzen duela, ez? Hortaz, hor, hiztun komunidadeak jarri nahi ditu harremanetan, eta esperientzia linguistikoak partekatzeko bokazioarekin. Nik deskubritu eta antzerki hau eta pila bat gustatu zait, negatik, eta negatik. Eta hor, abiatuko gara ikusiz nola izan daitekeen elkartruke hori. Hirugarrena da euskara, deitzen da, biak maiuskulatan, eta hau gazte talde batek proposatu zuen, ohikotasunan euskeratik oso urrun dagoen gazte talde batek, baina aurkeztu genienean beka deialdia, esplizitatzen zuten jogoiatz, ohartu gero euskera zerbait modernoa izan daitekela, eta guk gure aurkeztuko dugu bekan horri ekarpena egin ahal izateko, ez? Orduan hauek nahi dutena nolabait hezkuntzan aukerak bilatu, gazteek, beraik transmititzeko hori, ez? Euskera izan daiteke zerbait modernoa, erabili deigun, eta gaitu gaitezen gainera dagoenekoa dauden tresna horiek erabiltzeko, eta pixka bat hortik esploratu nahi dute bidea. Zenbat gauza esan dituzten gazte horiek ez ere esan gabe. Eta gero azkena gu euskara, eta hauek hartu dute referentziatza, Zelanda Berriko aplikazio bat, TIQ, eta hor azkenan asmoa da datu jasoketako edo plataforma bat garatzea, zeinak komunidadeak berak elikatzen duen, ikusi behar dugu horrek ere nolako ibilbidea daukan. Eta proiektu horiek dagoeneko martxan daude okertzen saldima naiz? Dauzkate orain 4 aste, 4-8 aste artean dauzkate ideia garatzeko, badalabek eskaintzen diena da bide laguntza kualifikatua, eta gero konpromisoa da, abenduaren 6an Durangoko azokan, aurkezteko aukera, aukera ez, aurkeztu behar ditugu Durangoko azokan. Pixka bat, ez hainbeste outputak, ze ulertzen dugu hau dena ere prozesua dela, ez? Eta bilatzen genuna esan,
Ze gauza daukazu buruan, ez daukazun aukerarik garatzeko, benga, heldu diazaiogun horri eta ikusi. Abendura arte noraino iritsi gaitezken eta ze urratxe eman ditzazkegun. Beraz, dugu kasukan ikusiko dugu zein den emaitzazke, azken emaitza, Goiat denbora barik gelditu gara. Badakit erronkei buruz ezin dugula hitz egin, eskerrik asko beste behin batean izan beharko da, eskerrik asko Goiat Oiartzabal, Badalabeko zuzendaria gurekin iztegatik. Eskerrik asko Aiara. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Orain arte. Egiten
Ordu batak dira eta sosaldiari ekiteko unea heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Arantza Gutierrez eta Eneko Ander Romero. Kaixo bioi eta ongi etorri. Kaixo. Bueno, basiko gara greba feminista orokorrarekin 21 egun gelditzen dira, azaroaren 30erako, mugimendu feministak ditutako greba orokor horretarako. Nola ikusten duzuen egoera, dagoeneko batzordeak antolatzen hasi dira herrietan, horrez gain hainbat langilek, sindikatuk eta eragilek bat egin dute grebarekin, nola ikusten duzu egoera? Bueno, momentu honetan ja hasi ginen mugimendu feministatik mugitzen uda aurretik eta orain nolabait da ere guztiok parte hartzeko unea, ez? Naiz eta, lidergoa gure izan emakumena eta mugimendu feministarena, orain da momentua, ez da orain azkenengo 2 hilabetetan gabiltza ere sozializatzen eta hainbalekutan ere olako batzordeak egiten, eta ja gauza konkretatzen, gauza bada data jartzea, horren inguruan eztabaidatzea, zen ikuste dut greba honen izan duen baliorik handienetariko bat dela egin dugun eztabaida eta egin dugun hausnarketa horren inguruan. Nik uste dut behar bada, normalean grebak askotan jartzen dira, ea zenbat pertsona da zen grebara, ez? Eta nik uste dut importante dela egin diren eztabaidak. Eta orain momentua da ere, esateko herriz ere egingo dugun, egitaragua konkretoak egiteko, ez? Eta orduan, horretan gabiltza ere hainbat herritan, ez? Nik uste dut azken hilabetetan egon dela isilpeko lan handia. Askotan esaten dugu, oso mantzo, oso geldo dabidea emoten du, baina nik uste dut greba bate antolatzerakoan, eta ganera greba berritzaileek akotzen artean bate antolatzen duzunean, ez dela greba klasiko bat, esango dugu. Horrek eskatzen du, zuk esan bezala, beste hausnarketa bat, beste lanketa bat, eta beste lan bat, normalean emoten dena ez sindikatuetan, baina orain bai sindikatuekin, beste anbitu batzuetan, ez da? Igual berritzaileagoak izan aldirenak. Eta orain emoten du, pizkanaka hasi dela ebuizioan, eta etorriko dela, ez dakit kuantitatiboki exitosoa izango den ala ez, espero dezagun baietz, baina gitzenez kualitatiboki, pausu batzuk emon dira gure buruak, gizonon buruak iregitzeko, gitzenez, eta ulertzeko greba orokorrak ez direla soilik greba orokorrak orain arte ulertu ditugun bezala, baizik eta beste modu batean ere ulertu ditugula, beste modu batean antolatu ahal ditugula, eta lidergotza partekatuak eta lidergotza feministak eta garrantzitsuak direla, eta horrek ere beste egiteko moduak ekaltzen ahal dituela. Zaintza lanak jarri ditu erdigunean mugimendu feministak, egia da zaintza greba bat izan beharko lukeela, baina ezinezkoak dira zaintza lanak alboratu eta bertan bera utzi, eta horrek agerian uzten du zaintzak gurean duen pisua eta garrantzia, ez da. Astelenean bertan sindikatuek elak eta labek bitzosten argitaratu zituzten, bakoitzak bat, eta txosten horietan argita garbia dira zuten, eta argi gelditu zen, zaintza lanak feminizatuta, prekarizatuta eta arrazionalizatuta daudela eta horrez gain prekarizatuta. Bideo bat jarriko dugu informazio gehiagorekin eta orain jarraituko dugu gaiarekin. Azaroaren 30ko greba feminista orokorraren zaintza sistema eraldatzeko premia aldarrikatuko du mugimendu feministak. Behar hori datu bidez irudikatu dute elak eta labek aurkeztutako txostenetan. Orduan, elaren proposamen nagusia da zaintza sistema erantzunkidea, publikoa, doakoa, unibertsala eta kalitatezko bat eraikitzea. Beraz, esandakoa sistemak doako langileak eskuratzen ditu, baino baita ere ordainsari baten truke lan aritzen diren etxeko langile, etxeko langile edo residentziatako langileak prekarizatuak, lan baldintza prekariokin eukitzak ere hortik jarraitzen du kapitala metatzen. Eredua iraultzeko eta zaintzaren aitortzaren hildo horretan zenbakietara jo du labek Hego Euskal Herrian 186.800 herritar ari dira etxelanetan. Eraikuntzan eta industrian sortzen dena baino kopuru handiagoa. Eta garbi ikusten ari garena da, pertsona guztiok zaintza duina bermatua izan dezagun eta zaintzaileen lan baldintzak bermatu daitezen,
zaintza eredu honek eraldaketa sakon bat eskatzen dula. Eta eraldaketa sakon hori, sistema kapitalista, heteropatriarkal eta kolonial honen oinarrira jotzea eta sistema honen aurkako inpugnazio argi bat izango litzateke. Elak berretzi egin du mugimendu feministak salatuta, emakumeen eta gizonen dedikazioaren arteko aldea 11 urtetan murriztu egin den arren, oraindik zaintza lanen banaketa oso desorekatua dela. Guretzako zaintza eredu aldaketa gobernuen eta aldundien esku dago. Berain ardura da beste eredu batera jotzea. Eta horregatik, azaroaren 30ean grebara goaz. Greba feminista orokorra da. Zaintza lanak argi adierazi dute, ezta? Emakumeen gain daudela, izan ordainduak, izan ordaindu gabeak, eta horrez gain privatizatuta daudela, bai familien eremuan bideratzen direlako, bai zerbitzuak azpikontrata bidez egiten direlako. Horrez gain, bat datu eman dituzte sindikatuek, adibidez labek emandako datuen arabera, 186.000 herritar baino gehiago ari direla Hego Euskal Herrian etxeko lanetan, 188 emakumeak badira, eta horrez gain, horri gehitzen baldin badiogu zaintzarako gizarte zerbitzuetan diharduten zaintzarako langileak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan barne produktu gordinaren 25,7 direla. Bada, hau da industria baina eraikuntza baina askoz gehiago, baina zaintza lanek ez dute balio politikorik, ez ekonomikorik, ez da sozialik ere. Bueno, beste egin dela eremu pribatuan, ez? Eta horre geratu dira urte askotan. Eta gainera zerekin ordaintzen zen, edo zeinekin sinestarazi digute ordaintzen zela, eta zen maitasunarekin, ez? Orduan maitasunaz egiten zen, aurretik egin behar zen maitasunez. Eta enplegua, nolabait emakumeok enplegura jo genuenean, lana ere, egiten genuen lana ere, zamatu zen gure zerean. Orduan, enplegua hasi zen banatzen, baina lana ez. Eta hori da errebindikazio handi bat, ez? Lana ere banatu behar da, guztion artean eta gainera hori modu duinean. Eta hori ikusten dugu hainbat lekutan, ez? Emakumeok egiten ditugun lanak bigarren mailakoak konsideratzen dira. Eta bapatean gizonek egiten dutenean, azten dira konsideratzen. Eta hori sukaldarien adibidea beti jartzen dut, ez? Emakumeak egin dute beti sukaldaritza eta gizonek egiten zutenean, bapatean, txefak eta ez dakiz zer, eta gehienek esaten dute hemen gandik ikasi dutela. Baina hori ez apartez, bereziki hori emakumeek egiten dugun, gaur egun ere egiten dugula lan hori, bigarren mailako jotzen da. Eta gainera, externalizatu egin denean, nolabait publikora eraman denean, ze enplegura, emakumeok enplegura joan garenean ere, hori nolabait beste emakume batzuengan jarri dugu, eta gainera askotan ez baldintza honenetan, ez? Eta hori ere mugimendu feministatik da gauza bat urtetan hausnartu dugu, ez bakarrik gizonek eta emakumeen artean banatzea baizik, eta zein emakumeen artean banatzen dugun hori, ez? Batzuetan emakume batzuk nolabait izateko, enplegurako eskubidea izateko egin duguna izan da lana azpikontratatu eta gainera batzuetan behar bada ez baldintza honenetan, ez? Esaten da sistema gainera hori, kolonial hori guztia, eta hori da hausnarketan ikustut, hausnarketa importante bat egin duguna ere bideo horretan, ez? Eta pauso bat orain, guztion artean egin behar dugu eta gainera ezin dugu merkatuaren legen arabera utzi, ez? Ze hori egiten baldin badu, segertatzen da, jarraitzen dela izaten prekarizatua, gutxi batzuk dirua ateratzeko. Orduan, zerbitzu publikoek hartu behar dute, benetan hartu behar dute, esan du diputazioek, aldundiek eta jaurlaritzak daukala horren ardura, baina ez dute hartzen, azpikontratatu egiten dute. Edo bestela egiten dituzte beste kanpaina batzuk nolabait zaintzaileak zaintzeko, baina beti ere ikuspegi horretatik, ez? Eta gero sariak ematen dira emakume batzuei horrelako zaintzak egiten direlako. Ez, serio hartu behar dugu. Hau da, enplegua eta lana banatu behar dugu benetan, horretarako ardura izan behar dugu guztiok,
eta hausnarketa batetik eta gainera bermatu behar da hori egiten dela benetan diru publikoarekin. Horretarako izan behar da egiten daukagun diru publikoa. Banatu behar dugu aberastasuna hori ere izateko, zaintza bermatuta izateko. Bai, itxegin duten dugunean zaintzaren inguruan beti jotzen dugu desberdintzera soldatapeko lana eta lan ez orain eta benetan baliagarria da askotan bai antolatzeko, bai asaltzeko zintzu diren egoerak, baina ere einbaten tranpatia da. Lan ez ordaindu horrek balioa ere sortzen du, dirua ere sortzen du. Eta hori askotan adibidez, dauz hamaika modu hori kuantifikatzeko. Eta ikusten dugu nola kuantifikatzen baditugun zein dan etxeetan ordainsaria jaso barik egiten dana, etxeetan nagusiki. Ordainsaririk gabe egiten dana kontabilizatzen badugu ikusten dugu gure barne produktu gordina multiplikatzen. Gure barne produktu gordinaren parte oso handi bat dara. Eta hori ere da balio bat ez dena esplotatzen. Eta esplotatzen denean, izaten da esku pribatu edo parapubliko batzuen baitan, Arantzak ondo esan duen moduan, normalean privatizatzen dira zaintza horiek, eta hor kriston dirutza ateratzen da, baina ez da ateratzen langileentzat. Baizik eta ateratzen da txiringito horien jabeentzat. Hildo beretik hitz egiten dugunean zaintza lanaren inguruan eta zein dan profila eta zein hitz egin behar dugu eta justu hemen hitz egin dute sindikatuek, baina baita ere lanaren banaketari dagokionez, gizonek gero eta zaintzalan handiagoa egiten dute, baina ze zaintzalan mota egiten dute. Egiten dute normalean zaintzalan, eta hor dauz denbora inkestek egiten dituzte zaintzalan ludikoak. Eta zaintzalan ludikoak dira, umeak parkera eramatea, eskolaretara eramatea, erosketak egitea, ludikoa deitzen zaio ze aldakorra da. Baina zaintzalan monotono horiek errepikakorrak garbitzea, bereziki dena errepikakorrena, hori nagusiki emakumeen geratzen da. Beraz, da sistema oso bat, guk hartu ditugula, eta estatistitzeko dago parzialki, nola diren talte bakoitzak, baina ikusten dugu nola dan, sistema oso bat bere osotasunean landu behar dugula. Horrezatik da interesgarria zer nolako aliantzak sortzen diren sindikatu eta mugimendu feministaren artean. Ze hori, bai sindikatuentzat, baina bai mugimendu feministarentzat, ate berriak irekitzen ditu, berriak. Daroa guz, 70 urte gauza hauekin, Ez da, berria etzaten dugu, baina igual da berria, orokorrean publiko zabalarentzat, baina ez mugimendu feministarentzat eta sindikatuentzat, ezta? Baina, 70 urte daroa guz, hausnartzen, pentsatzen eta mahaigaineratzen proposamenak. Eta Euskal Herrian zehazki da proposamen oso interesgarri bat, eta dala zaintza publiko komunitarioa. Eta zergatik komunitarioa. Ulertzen dalako, zaintza, merkatoren legeetan ez dala sartu behar, baina baita ere horregatik familian geratu behar dela. Inkluso familia biparental, monogamo horretan baizik eta gizarteak hartu behar duela ardura kolektiboki. Ez individualki edo familia edo unitario domestiko bakoitzek. Ez baizik eta komunitate edo gizarte giza. Eta horretan sakontzea eta gure instituzioek horrekiko pausu serioak emotea etxe bizitzen diseinuetan, etxe bizitza publikoen diseinuetan, politika publikoen diseinuetan, zaintza lana eta zaintza sistema osoa ikusterakoan. Importantea da, eta sobre todo, egingarria. Ez gaude hemen filosofatzeko gauz, tresnak eta politika publikoak martxan jartzeko. Izan ere egun zaintzalanak ez daude aitortuta eta hori argita garbi dago. Aipatu duzu hori gizonek ludikoak diren zaintzalan horiek hartzen dituztela euren gain, batez ere semen edo aurren zaintzalanetan, hala ere nagusien zaintza lorrean gizonek oraindik ez dute ardura askorik hartzen, ezta? Ez gizonek, ez da, esan beharra dago ere, emakume zuriok ere ez dugula hartzen askotan, ez? Hartzen dugula, behar bada, zaharragoak direnak bai, baina esan edut hori lehen esan dudana. Oso importantea dela hor ere beste faktori hori aipatzea, ez? Nola hori askotan beste pertsona batzuengan jartzen dugula eta kontratatu egiten dugula, ez? Deira beste lan batzuk eta gainera,
zaintza horiek ez dira balioan jartzen, nik beti kontatzen dut gauza bera, ez? Ni egon nintzen behin Getxoko udalak antolatutako ikastaro plangintza baten inguruan, eta momentu batean komentatu zuten nola egingo zutela programa bat pertsona migratzaileek ikasteko estelaritzan aritzeko eta holan, ez? Eta orduan ni galdetu nuen, lehen egiten zen horrelako programa bat ere zaintzarekin, eta zaten, bueno, eske orain pentsatu dugu beste goi mailako beste zaintza, beste gauza batzuk egitea, ez? Eta nik esan sentitzen dut, baina nik nahi dut nire gurasoak pertsona profesional batek zaintzea, eta kaina bat berdin zain nor jartzen didan. Badakit profesional asko daudela, baina mesedez, ez esan, maila gorago batean dagoela kaina bat jartzea pertsona bat zaintzea, baino. Orduan hori da, pertsona horrek zer zeukan buruan, ez? Eta batzuetan ere zer daukagun buruan. Zergatik ez dira kontuan hartzen. Egiten duten pertsona horiek ikusi behar dugula beste betaurreko batzuekin ere balioan jartzeko. Eta gero pentsatu, zein dan importantena mundu honetan norbait edo zerbait zaintzea baino. Zainduak izatea eta zaintzea. Oso importantea da. Zaintza barik ez dago bizitzarik. Zuk imaginatu, ume bat jaiotzen dela, ez baduzu zaintzen lehenengo momentutik, hiltzen da. Ez dago, zainduak izango gara, edo momentu batean gure bizitzan, ez? Orduan hori da, balioan jartzea da, erdian jartzea, eta ez da bakarrik kontabilizatzea ekonomikoki, baina benetan zergatik balio behar du beste gauza batzuk sozialki balio bat ematen diogulako. Eta zaintzari ez diogu eman, eta hori izan da, azkenengo urteetan sozializatu egin dena. Ez da bakarrik zenba balio duen edo baizik eta erdigunean jarri dugu, ez? Pandemian ere ikusi genuen, ze importantea zen zainduak izatea eta beste batzuk zaintzea, ez? Eta orduan hasi ziren, nolabait edatu ziren ere gure herrietan zaintza partekatuak, ez? Ze importantea zen, bapatean, pertsona batzuk geratu zirela azareri gabez, askotan esaten dugu, ez? Behar dugula sare hori. Eta sare hori guztion artean ere betetzea, eta badago lotuta denarekin. Eneko esan duen bezala, etxe bizitzatik. Etxe bizitza batean, ere beste motatako etxe bizitza zera horretan, zaindu aldugu, elkar zaindu. Baina gainera, ardura hori hartzea partekatu ere administrazioekin. Haiek ardura izatea, baina badaude horlako gauzak egiteko aukera dago, ez? Orduan, bagoaz, balioan jartzera eta bagoaz, ez bakarrik ekonomikoki hori ere bai, baina nola baitere pentsatu, zaintzen ez badugu, bizitza zaintzen ez badugu, erortzen da, hiltzen da, edo zein gauza, ez? Baita horregatik garrantzitsua da, itzoin, segundu bat aipatzea, ez? Adibidez, langileen arteko greba, enpresa batean greba egin daiteke eta produkzioa eten daiteke, baina zaintza greba batean ezin da, zaintza alboratu, ezin da bertan bera gelditu, ze bestela mundua apurtzen da, jausten da, edo ez dakigu segratuko litzatekeen, ez da, baina... Nigo beti guratzen dut greba komite baten entzun nion zaintza langile bati oso nagusia zan ja pertsona horrek, eta pertsona horrek esaten zuen, noizbait nire zentzaileak zainduko banaute, eta nire zentzaileak greba jartzen badira, ni bakarrik espero dut foru aldundiaren atean ustea, ni zaindu barik guztiz kakastuta, haiek ikusteko zer dan benetan zaintza, eta benetan esaten zuen, ibilbide borrokalari batetik, baina baita ere hausnarketa batetik, eta hausnarketa da hori. Nik uste dut bereziki sangrantea dela jende nagusiaren edo pertsona nagusien zaintzaren inguruan, segia da politika publiko berri batzuk sortzen ari dira, edo erabaki berri batzuk sortzen ari dira, oraindik hasi berriak eta oraindik gehien bat pribatuak cohousingari begira eta baros interesgarriak izan direnak, baina momentuz gure aurrekontuetan eta orain aurrekontu garaietan gaudela leku guztietan, gure instituzioen aurrekontuetan dela minimissimo bat, ez da, epe luzera begira ez pentsatuta, baina jende nagusiaren zaintza ikusten dugunean dauz hiru aukera. Edo dirua baldin badekozu subkontratatzen duzu, eta subkontrata horrek suposatzen du beste emakume batek egingo duela lan. Bigarren aukera da lanaldi bikoitza,
Hau da, normalean emakumeek egin bengo dute lan etxetik kanpo soldata bat egiteko, soldata bakarrekin ezin zara mantendu, eta gero egin behar duzu lan ordaindua etxean zure zenidea, zure nagusia dena zaintzen, eta hirugarrena da, eta gero eta gehiago ikusten ari gara, abandonoa edo abandono baino da bakardade inposatu hori, jende nagusien bakardade inposatu hori bere ingurukoek ez daukatelako denbora haiek zaintzeko, ze lanean daude. Baina, fijatzen bazarete, 3 alternatiba horietan, ardura emakumeengan jausten da. Ez instituzioetan, ez? Laugarrena, eta da emakumeak enplegua ustea lan hori egiteko. Eta orduan, deszendentzian, ikusi behar dugu nortzuek eskatzen dute ere bai. Baina beti ardura hori emakumeengan jausten da. Eta horregatik, askotan esaten denean baita ere, gizonek inplikatzen hasi dira, edo inplikatzen dira, daukako bat eta da ardura begiratzea. Nor arduratzen da. Lana banatzen da, lana subkontratatzen da, dena delakoa, baina nor arduratzen da. Nor dauka pisu moral eta kakotza askoren artean hori. Eta hori beti esaten da emakumeengan. Eta hau ez da simbolikoa, ez da metafisikoa, ez da hautza, ze horren atzean, zapalkuntza eta zapalkuntza ekonomikoa badago. Gauzatxo bat, gizonek ere ulertu behar dutela gainera, esaten dugunean gizonek ez dutela egiten, ez goazela kasu partikularrera. Ze batzuetan, nik egiten dut, bai, ez gara zutaz ari, gara, ezke batzuetan horrelako zerak egiten ditugunean, batzuk gainera azerratu egiten dira. Ni ez naiz azerratzen, pentsatzen dudanean, nik nire zuritasunetik ere egin behar dudala, nola baita hausnarketa hori, ez? Nola batzuetan ere guk egiten dugu hortik eta zelan egiten dugu beste pertsona horiengan jartzen zaintza horiek nik ezin ditudanak egin, ez? Nik beti erantzuten dut, ez ala estatistikoki relevantea. Ze hor dauz datuak eta datuetara joan da ikusten da zenbat nola banatzen da lana, zenbatek eta zen mundu guztiak beretzean danetarik egiten du, baina gero datuak hor daude eta erakusten dute edo mikrokosmos baten bizi garela edo ez dela guztiz egia. Adinekoen zaintzari buruz gabiltzala, 2022an Eustatek emandako datuen arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 454 zaharretxe zeuden. Horietatik 156 soilik ziren titulartasun publikokoak, ziurrenik 2023an egoerako okerrera egin du, ze azkenean argita garbi ikusi izan da, ez? Nola zaintza zaregoitzen egoera privatizaziorantz doala, eta horrek agerian uzten duela, instituzioek ez diotela zaintzari garrantzirik eman, eta horren ordez, zaintza negozio bihurtu dutela. Baina, datuekin kontu bat izan behar dugu, ze desberdintasunak dauzen Bizkaia, Araba eta Gipuzkoaren artean. Ze hor trampa bat dago. Ze publiko hietatik, inkluso izan da herrialdea handiena, minimissimo bat dauz Bizkaia. Ze Bizkaiak jo du privatizazio, guztiz privatizaziora, Gipuzkoa hor tarte batean dago, bere garai batzuetan egon ziren publifikazioak eta bar, eta Araban dira nauziki publikoak. Hor, herrialde bakoitzean garatu diren proiektu politikoak, egon da EAJ gehienetan, 3 probintzietan oso desberdina da. Eta igual da, eta ez da bizkaitarran zelako, baizik eta datuak hor daudelako, baina Bizkaian egoera sangrantea da, eta pribatua, eta zahar egoitze pribatuek dira nagusiak, baina desberdintasun itzelarekin. Izan diteke, nik esperientzia izan nuen, nire amoina jarri genuen Donostin, eta baziren aukera asko zegoen momentu horretan, duela urte batzuk. Gero nik ustut ere okerrera joan dela, Donostiko kasuan, ze gainera, lehen zegoen batzuk aldundiarenak eta beste batudarenak eta hori, eta horrek ekarri du ere okerrerako zera bat, baina gero Bizkaian horrelako egoera batean egon nintzen ikusi nuen ezberdintasunak zirela, eta hemen nola jende asko jo behar duela derrigorrez zera pribatura ez dagoelako plazarik publikoan bermatuta, ez? Eta gainera publiko horiek askotan kontzertatuak ere badirela, ez? Eta badirela OE kontzertatuak eta bai ezberdintasun horiek, eta nolabait horretaz konturatzen zara, zaudenean bilatzen, ze hori da, batzuetan ez dakigu bilatzen hasi arte, ez? Ematen du gauzak badaudela eta ez dugula bereizten zer gertatzen den, baina plazak
plazak ez daudela, konturatzen zara, bilatzen azten zarenean, ez? Eta zer nolako presetan, inkluso kontzertatuen kasuetan, zer nolako presetan, eta, klaro, horrek eramaten gaitu lehen aipatutako, jendeak utzi behar du bere lana, emakumeek utzi behar dute bere lana, jende nagusia edo haien nagusiak zaintzeko, lan bikoitza egiten dute, jendea bakarrik dago, ez dago, sistema ez dago pentsatuta zaintzatik, are gehiago zaintzaren aurka dago pentsatuta edo zaintza ulertuta etekin bezala. Ikusten badituzue Eusko Jaurlaritza ataratako dokumentu estrategikoak ekonomiari dagokionez, bereziki 2020 baino lehen egin zirenak, zaintza eta nagusien zaintza erronka ekonomiko bezala planteatzen zen, eta holan agertzen zen dokumentuak, eta nicho de mercado. Hori zen ideia, pentsatu barik nicho de mercado baino dela behar kasi fisiologiko bat, eta da, zuk komentatu duzuna, jendeak, pertsonok zaintza behar dugula, bestela ez dugu bizi dauten. Bezalako gai bati helduko diogu oraingoan, nazioartera begira jarriko gara, baina Euskal Herritik, izan ere, milaka herritar elkartu ziren atzokoan, ikastetxeetan eta udaletzen atarian, Gernika Palestina deialdi herritarrak deituta Israel-Palestinan egiten ari den sarrazkia geratzeko eskatzeko eta politikak aldarrikatzeko, neurri politikoak aldarrikatzeko, eta gainera gaurkoan, Euskal Herriko LGTBI komunitatearen adierazpen eta proposamena egin dute, Palestinari elkartasuna adierazteko eta Israelen boikota adierazteko, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Amets Martínez de Heredita. Kaixo, Amets? Ez? Badirudi konexioa ez di joala, segituko gara apur bat beranduago. Badirude badi joala. Kaixo, Amets, entzuten gaituzu? Bale, oso ondo, zetuko gara? Beno, entzuten... Bale, zaituko gara gero, konexioa hobeto di joan. Ados, atzoko eguneko argazkia, hainbat herritan, hiriburuetan, 107 herritan okertzen ez baldin naiz, milaka herritarrek beste behin ere eskatu zuten behingoz Palestinan gertatzen ari den sarraskia gelditzeko eta Israeli boikota adierazteko, eta hori guztia konpontzeko edo neurri politiko eraginkorrak aldarrikatu. Jende asko eta gutxi izan gara. Egiten den guztia gutxi da, gutxi da, eta egia da atzo atera ginen kalera, gainera ezberdintasunak ezberdintasun, ze gero batzuentzako deialdi batzuk iruditzen zaigu epelak edo iruditzen zaizkigu pizkat gehiago eskatu daitekela, baina bat egiten dugula, eta nahi dugu salatzea Israel dagoena egiten dela genozidio bat, eta gainera ez da urtetako politika baten segida bat, ez nuke esango ez da ondorioa, batzuk bapatean ematen du orain azkenengo hilabetean konturatu dira honetaz, baina urteak dira, eta momentu honetan egia da behar bada izugarrizko mina daukagu, momentu batzuetan ere ezin dugu ez da irudiak ikusi, eta horren aurrean herritarrok, nik uste dut herritarrok gaudela erantzuten kale guztietan, munduan zehar, Europan eta holan, eta berriz gobernuek, estatuek ez dute ondo erantzuten, eta nik esango nuke momentu honetan zaila da, behar bada ez da momentua hori politikak bilatzeko baizik eta esateko hau genozidio bat dela, eta neurri benetan Israelen kontrako neurriak hartzeko, benetako neurriak. Baina ikusten dugunez politika edo geopolitika horren barruan badaudela interes batzuk, eta ikusten dugu nola asko daudela neurtzen zer esaten duten eta nola jokatzen duten. Eta bitartean ikusten dugu nola Israelek jarraitzen du
lurra kentzen, nola egiten ari da genozidio bat, nola sarraski horren ondoren helburu bat daukala gainera, eta dela berriro ere palestinoak botatzea beren lurretik, eta horrekin egitea. Ez da bakarrik orain gertatzen ari dena, baizik eta garbiketa hori egin nahi dute, garbiketa etnikoa egiten ari dira, eta gainera lurra gero eta gehiago hartu, eta zaila izango da berriro berreskuratzea. Hori da politika bat dramatena azkenengo 70 urte, 75 urte horrela badoazela, eta nire badela momentua ere Israeli geldiarazteko, eta ikustea beste kasu batzuetan bezala hemen ere tribunal batzuen aurrean eramatea, eta bitartean atzoko argazkia herri askotan hori izan beharko zen, eta jarraitzen dugu kale ateratzen, jarraitzen dugu zera, eta ea mugitu aldugun zerbait, baina ikusten da ere hipokresia handia dagoela orokorrean. Neko handera, hitzen baino lehen ikusiko dugu bideo bat atzoko irudiekin, eta orain jarraituko dugu gaiarekin. Beno, ikusitu irudiak, ez da, protesta jendetsuak eta, beste behin ere, ez da, Euskal Herrian egiten den lehenengo protesta, ez da, azken asteetan, hainbat izan baitira gurean. Antzak esan bezala, asko egiten dugu, baina gutxi da. Hau da, asko egiten dugu eta egiten duguna ondo dago, baina gehiago behar dugu. Ezin gara ohitu ikusten ari garenera. Ze ematen du hau pizkanaka direla okupazioa bera bezala, hasi direla luzatzen, eta helduko momentu baten nun 200 hildako gehiago, 200 hildako gutxiago normala izango den. Eta nik uste dut horren aurrean oso kezkatuta egon behar gara eta oso adi egon behar gara ez gauzteko, norabiteko, ohitura horretan, badakigu nola dauden, zer egingo diogu, ezta? Por si mueve, esaten dela italianoz, gitzinez pizkanaka mugitzen ari da, gaur G7ak eskatu dio, G7ak, estatu batuak barne, eskatu dio Israeli cese humanitario bat heltzeko suministroak. Ez da nahikoa, baina horrek erakusten du zerbait mugitzen ari dela, eta zerbait mugitzen ari bada, ez da batean moralina injekzio bat jaso dutelako gobernuetan, baizik eta da, jendea mobilizatzen ari delako, eta ikusten ari ganena onargarria ez dela salatzen dugulako, eta salatzen dugulako. Ez da haien inspirazio divino batengatik. Eta esan beharra dago justo Amets Matedereriak ez dakite saltuko dana ala ez, aurkeztu dugun gaur, eta sinatzaile bezala ere esaten dut, manifestu bat sinatu dugu Euskal Herriko egun pertsonok Transmari Biboio salatzen igual pingua sina eta gero hitzein da dugun etaz nahi baduzue, baina esan nahi nuena honekin da nik justo bai Palestinako jendea ezagutzeko aukera izan dut, bidali egin diete hemendik egiten diren gauzak manifestua bertan, eta benetan haientzat ez da soilik animo bultzada bat, da ere erresistentziarako eta salaketarako bultzada bat. Ez da ikustea ez daudela bakarrik, eta askotan pentsatzen dugu ez dela guk egiten duguna geratzen dela gure herrian edo gure auzoan edo gure hirietan, baina ez. Hortik kanpora badoa ere
Gazatik, Cisjordenatik, egin baten gitzinez bai ikusten dute, eta diasporatik bai ikusten dute, eta horrek ere resistentziarako eta aguantatzeko kemenare emoten die nolabait, ezta? Azpimarratzea ze beharrezkoa dan, atzoko bezalako eta etorriko diren bezalako mobilizazioekin jarraitzea. Bai, bueno, nik ere esan nuen beste gauza da, adibidez, zeipokita garen, guk nik fakultatean dago kazetaritzako fakultatea ditzen den horretan, ez? Eta ja, dagoeneko 50 kazetari hil ditu Israelek, ez? Eta batzuetan pentsatzen dut, izango balitz, nolabait, kazetari txuri bat, europar bat, eldakoa eman dezagun horrelako zerean, ez? Bueno, Hamasek erailko bazuen aurrekoan edo horrelakoren batean, egongo zen ez dakit zen batetan irekiko lirateke informatiboak horrekin enbaldekutan, ez? Eta guk ez dugu kapaz izan, ez dugu egin oraindik olako salaketa bat, ez? Eta, bueno, gauza bera, pasaren egunen erakurtzen duen medikoen inguruan, ez? Nola mediku batzuek gainera egin dute mediku Israeldarren aldeko ez dakiz zer, eta ez dira kapaz esaten ezer horren inguruan, ez? Eta ja, banago hori pizkat jartzen gremialista ere nolabait, ez? Baina batzuetan ematen daukasun gogoa da, ateratzeko eta oihukatzen edozein lekutan, ez? Eta guk adibidez, fakultatean pertsona batzuk esaten guen, eske zerbait egin behar genuen. Zerbait egin behar dugu. Ze ezin da izan, ez dakit zenbat gure kasuan, zenbat kazetari, ez? Hori, 50 edo zenbat hiltzen diran urtean. Eta normalean gogoratzen ditugu, ez? Zenbat kazetariak hiltzea, gainera zer esan nahi duen horrekin, ez? Ez da pertsona berezia garelako kazetariak edo bazaretelako kazetariak bezik eta horrek ere dala hiltzea, lekukoak hiltzea, ez? Eta badaukaz ere balio simboliko bat, eta orduan, bueno, horregatik nik ere batzuetan esaten dut gutxi egiten dugula, ez? Edo batzuek daukagu sensazio hori eta gehien errepikatzen den sensazioa da impotentziarena, ez? Zelako impotentzia, zelako amorrua, zer egin dezakegun, jarraitzen dugu kalean ateratzen, behar bada kausa momento batzuetan iritzi ezberdinekin, batzuek, bueno, pues behar bada gehiago eskatzen beste batzu gutxiago, baina beharrezkoa dela, ez? Eta beharrezkoa da ere haiek ikustea, eta gainera irudi horiek ikustea munduan zehar. Sare sozialetan ibiltzen garenok ikusten dugu nola hainbaldekutan debekuen gainetik, jendea dagoela mobilizatzen ere bai. Ze hori ere kontuatu behar da, Europa hipokrita honetan, leku ezberdinetan badaudela debekuak, justizia eskatzeko, azken finean eskatzen dena da justizia, ez? Bai, debekuen inguruan hitz egiten gainera iparraldean bertan, ez da? Nola Macronek debekatu izan ditu horrelako manifestazioak, aipatu duzu Eneko Ander, ez da? Gaur bertan ezin dugunez egin elkarrizketa, apur bat sakontzeko horretan, kontua da, hori, 100 bat pertsonok norbanakok baino gehiago bat egin duzu adierazpen horrekin, ez da? Bi mariboioak, eta gainera deia egin duzue, gizarte, komunitateari bat egiteko adierazpen horretan, aipatu duzu, ez da, pinguazin hori, nola Israelek bere burua garbitzen duela eta fikzioa edo irudikatzen duela. Bai, egin duguna da beste kolektibo batzuk egin duten bezala eta beste queer batzuk munduan zer egin duten bezala da ez nire izenean, delakoaren manifestu bat, ez da? Askotan Israelen inguruan hitz egiten dugunean, queer pertsonok hitz egiten dugu, hitz egiten dugunean Palestinaren alde, askotan entzuten duguna kontran da, baina Gazan ezin zara maritxo izan, eta Israel behitutera zer, eta goaz honekin apurtzen, ez da? Ez irekiagoak, editzeagoak izateagatik merezi dute bombardaketa bat, eta bomben azpian baita ere gure komunitateko kideak ere badaude, eta hori izatu nahi izan dugu. Fikzio bat da Israel izatea LGTBI paradisu bat, eta inkluso izango bazan ere hori ez da itzaki bat jendea hiltzeko, garbiketa etniko bat egiteko edo genozidio bat, eta hori da Palestinaren aurka egiten nahi dana, aurrera eramateko.
Zentzu horretan, egun bate pertsona identitate eta orientazio desberdinetakoak batu ginen, lau herrialdetakoak, hegoaldekoak, baina baita ere iparraldekoak, eta osnartu genuen, zerbait egin behar genuena. Eta egin duguna da, ez nire izenean, manifestua plazaratu, euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez, baina baita ere ingelesez eta arabieraz erarazteko mundu osoan zehar, eta deitzea alde batetik bai mobilizazioetara eta antolatzera. Sinatzaileen artean dauz aktivista oso leku anitzetakoak, leku esan nahi dut mugimendu anitzetakoak, baina baita ere boikotera boikotera, ze gainera gehu ere honetan nitzo de merkado bat bilakatzen gara askotan Israelentzat, eta Tel Aviv jartzen digute bari dizu bezala, horren aurrean boikota argia, bai turismoan, bai orokorrean produktu egin dagokionez mai gaineratzeko. Ze egiten den guztia eta 2005-etik gabiz boikota, desinbertzioa eta salaketa kanpainarekin, horretan sakontzea eragingarria da. Hori jakin behar dugu, eragingarria da, eta baita ere beharrezkoa. Pinguazina da azkenean gure kolektiboa erabiltzea sarraski bat egiteko. Eta horren aurrean, nire izenean edo gure izenean ez dugula horien hartuko. Eta, behin azalduta, pena, eduki dugu ezin izan dugula ametzekin hitz egin, eskerrik asko Eneko Ander. Eta, gainera, Israelek asmoa agertu du, erasoaldia amaitu ondoren gainera, Gazan jarraitzeko, lehen aipatu dugu, nola Europaren jarrea zer nolakoa zein izan den, ezta? Eta, Ukraina, Frantziaren arteko gatazkan, orain Israelen erasoan, ezta? Argi gelditu da, zer nolako ikuspegia edo zeintzuk diren aliantzak gaur egun daukagun munduan, ez? Zer nolako gobernuek zeirekin bat egiten duten eta zeinekin. Ez, ikusiko dugu orain bideo bat Palestinako azken orduen inguruan eta jarraituko dugu gaiarekin. Beno, 10.000 dagoeneko ez, hildakoak Palestinaen Israelek hil dituenak, eta, lehen aipatu dugu ez, herrialdeka zeintzuk diren aliantzak eta argi gelditu da, izan Errusiak Ukraina inbaditu zuenean, izan Israelek Gazari gerra deklaratu zionean ez da, edo gerra hori. Eta, hori, nola ikusten duzuen zuek panorama edo egoera? Ikusten da, nolabait bere momentuan munduko gerraren ondoren egin Israel sortu zutenean izan zen horrelako banaketa bat, ez? Eta ja hortik nolabait Israelek izan du urtetan eskuak izan ditu libre lurrak eta lurrak hartzeko, ez? Eta zatitu zuen Palestina eta izan du olako zera bat egiteko, eta orduan jarraitzen dute, eta Europak begiratu du eta ez du ezer egin, ez? Eta beti hipokritaki, adierazpen batzuk eta ez dakiz zer. Eta jarraitzen du berdin, eta Israel da estatu anexionista bat, eta dagoena da botatzen pertsonak bere lurretik. Pentsatu behar dugu, baina horrekin ez dute hilko herri bat, pentsatu behar da, palestinarrak bizi direla, asko bizi direla, Europan exiliatu asko daudela, eta hori ez, da nolabait erbesteratuta dagoen herri bat edo horretara bultzatu nahi dute ez, eta hori kontuan hartu behar da. Orduan,
Hau, deklarazioak eta, baina ezke dira urte askotan egin den zeo zer, eta momentu batean Israel estatua ezen onartzen, eta bapatean interes politikoengatik onartzen zen datontakeri bat, baina nik goratzen dut nola Israel sartu zen Eurovisionen, hori Europako partea baliz bezala, zelako zerak ez, nola Israel Europako parte baliz bezala aurkezten duten, ez? Orduan, bueno, hau da, badagoela hor estatu imperialista bat dena Israel, eta dagoena da lurrak okupatzen. Eta hori, inork ez badu beste interesengatik ez badute gelditzen, pues bueno, bai, orain korridore, ez egiten dute korridore humanitarioak eta ez dakiz zer, hiltzen ari da, eta gainera, zuk esan duzu, 10.000 hildako daudela, desagertuta ez dakitzen bat, baina gehienak umeak. Gainera, hori, esaten dute bilatzen ari direla ez dakiz zer, eta ez da egia, daudela pertsonen, herritarren kontra erasotzen. Bai, batu duzu nazioarteko egoeraren inguruan, eta nik uste dut hori dara askotan medioetatik eta orokorrean egiten diren irakurketak ia moralistak non onak eta txarrak mai gaineratzen dira, eta Errusiarekin eta Ukrainarekin adibidez oso argi zegoen, onak eta txarrak, orain Israelekin segun hori galetzen diozu, baina, bueno, saiatzen da baita ere inposatzen diskurtso bat onak eta txarrak, eta amenatzean dagoena dira interese geopolitikoak. Interes geopolitikoak, nola Estatu Batuak eta Ingalaterra sortu zuten eta alikatu zuten Israel interes zehatz batzuekin, nola Israelek dauka bere antzia kolonialista eta imperialista hori bere lurralde, Palestinako lurralde osoa jasotzeko, eta holan irakurri behar dugu, eta gatazkak holan irakurri behar ditugu gris askorekin, bai, baina onak eta txarrak horietatik aratago, igual interesgarria izan aldala, gu ere moralki kolkatzeko, baina azterketa bat egiteko sakonagoak izan behar gara. Eta zergatik Rusiaren atzalto zegoen eta Israelena ondo dago, hori da adibiderik argina, eta altzen badugu zera maigainan dekogu zan zera gatazka guztiak mardina egin behar dugu, da ze interes dauden sobre todo estatu batzuen edo bakoitzaren atzean, ezta? Hori alde batetik eta bestetik aipatu duzu, Israelek esan du jada intentzioa daukela Gazaren kontrol militarra eukiteko, eta badakigu zer da kontrol militarra. Kontrol militarra da Cisjordania. Kontrol militarra dira kolonoen asontamiento ilegalak, kolono armatuak eta armadaren babesarekin. Hori da Gazarentzat nahi dutena, pizkanaka, Gaza zatitu, Gazan sartu, Gaza kontrolatu, eta Cisjordanian ez dira erailketak inoiz amaitu. Eta ez daude gerran, eta hor ez dau jamaz. Baina ez dira erailketak amaitu, eta apurretak emoten dira, eta kanporaketak emoten dira, ezta? Zentzu horretan hori da nahi dutena Gazarentzat, ezin zuten jamaz indaltzu zegoelako, jamaz indaltzu zegoen, bestalde, Israelen likadura militar eta ekonomikoagatik, baina hori beste gai bat da, baina hori da atzean dagoena da lurralde gehiago eskuratzea, eta konprobatu dute, igual, inbazio askar batekin ezin dutela egin, badoaz Cisjordania egin dutena egitera, pizkanaka, lehenengo kolpe handi bat, eta gero pizkanaka, lurrak beren ganatzera. Hori, oso argi da, zeia egin dute, ez da zer berria. Euskal Herria itzuliko gara oraingoan, izan ere lanumatean Euskalduntzaren Kontseiluak manifestazioa deitu zuen, manifestazioak aurreikuspen guztiak gainditu zituen, ezta? Jendetza bildu zen Bilbon, 70.000 langile pertsona baino gehiago, eta argi gelditu zen Euskaren kontrako oldarraldiaren mezu hori, ezta? Baina ez hori bakarrik baizik eta bestelako aldarriak ere zeuden, izan Euskararen bizi berritzea, normalizazioa, eta askotan gertatzen da manifestazioan eta manifestazio bat egin ostean orain zer, eta kontseiluak dagoeneko aurkeztu du, protokoloa aurkeztu du, eta Euskararen aurkako erasoi nola erantzun jakiteko protokolo bat aurkeztu du, eta gainera
sare bat ehuntzen jarraitzeko bultzada eman du kontseiluak. Ez dakit egon zineten manifestazioan, bizi izan zenuten, edo bestela nola ikusten duzuen egoera. Bueno, nik zera profesional baten neukala eta ez nintzen egon, baina bai egon nintzen horren aurkezpenean egin genuen Getxon eta deitu nuen horretara. Ezin nuen fizikoki bilekutan ezin duelako egon, baina nolabait guztiz bat, manifestazioarekin. Jo, ni benetan pentsatzen dudanean da 50 urte esan edut, aurretik nolabait jarrita, 85ean, aurreko mendean nolabait jarri, hasi zela, egia da, aurretik hasi zela, eta oraindik gaudela, horrela, ez? Nolabait debekua, euskeraren debekua eta ez dakiz zer, ematen du gero izan dugu aukera ikasteko euskera eta euskalduntzeko eta ez dakiz zer, eta oraindik horrela gabiltza. Niri iruditzen zait oso astiro doala hau, euskeraren indar berritzearena. Eta nire ustez, eta hori guztiko naiz esango dut hori izan dela, inoiz ez direlako hartu olako neurri politiko ausartak euskerarekiko. Eta jarraitzen dugu, jarraitzen dugu sareak egiten, jarraitzen du lan egiten, eskatzen, nik goratzen dut duela 30 urte nengoela Euskal Herrian euskara zen eta esaten genuen, eta euskaldun guztiok esaten baldin badugu ez dugula erosiko ezer euskeraz egiten ez dena, nolabait mina egiteko euskeraz eskaintzen ez den guztia, ez goaz erostera ezer euskeraz ematen ez dena, azken finean erosten ditugu, ikusten ditugu medioak gaztelaniaz, frantsesez, inglesez, beste hizkuntzetan, eta ez da nabaritzen, baina jarraitzen dugu hori politika horiek orain sententziak, momentu honetan horrelako sententziak ematen du iraganeko gauzak direla, eta ni benetan batzuetan da pentsatzea jo. Ez dugu, irabazi dugu eta aurreratu egin dugu, baina ze astiro doan, ez? Nik behar bada pentsatzen nuen, ikasi nuenean euskera duela 30 urte euskera ikasi nuenean pentsatzen nuen ze ondo, ez? Eta bada aurrera eta oraindik horretan egotea, ez? Eta bat niretzat horren adibidea da hezkuntza legea eta zera eredu linguistikoena, ez? Ez du inolako zentzurik momentu horretan eta berriro horretara goazela. Nik uste dute ez direla hartu inoiz, batzuk ez azerratzearren edo inoiz ez direla hartu benetan neurri politiko ausartak euskerarekiko. Bueltatuta lehenengo hasikerako galderara manifaren inguruan ni bai egoteko aukera izan nuen, eta hasiera oso frustrantea da, normalean manifestazioak hasten dira bihotzak ratuan, baina hasi zen euskalduna, eta euskalduna joan ginen, eta egon ginen hor, geldirik 45 minutu, eta pentsatu genuen, zerbait gertatu da, eta batean ikusi hartu genituen mobiak, hasi ginen begiratzen argazkiak Twitterren eta saretan, eta ikusi genuen ez pankartaia zegoela moiluan, eta gero oraindik eta hori esan genuen, ostras, hau benetan haundia izaten ari da. Eta hori oso importantea da, askotan euskalgintzatik uste dugu beti garena berdinak eta beti gaudela ingurune berdinean, baina pasen egunean Euskal Kontseiluak demostratu zuen benetan muskulu handi bat dagoela Euskal Herrian eta benetan gai bat potentea agendan dagoena eta benetan jendearen animoak pizten duen animoak, haserreak edo emozioak, edo pizkat danetarik inkluso. Eta beste gauza bat nik uste dut, bai deskubritu dugula azken urte eta pikoan sententzia desberdin horiekin. Eta da Euskal Herrian zegoen diskurtso bat nahiko zabalduta zegoena, bereziki Bizkaian, Araban, Nafarroan, eta zan euskararekin dana dago lortuta, dana dago bermatuta, behar duguna da sustatu pizkat. Erabiltza pizka bat, eta horrekin eta gure politika publikoak izan behar dira, pizkat gehiago erabiltzeko, bai eskoletan, bai kaleetan, eta listo. Eta demostratu diguten, nahita ez dagoela dena lortuta, eta atzera pausuak oso posibleak dira, eta ez horiek erabilean
Ze hori ere importantea da, eta sustapena ere importantea da. Eta horretan atzera pausak daude, baina baita ere ez dekugula ezer bermatuta. Zentzu horretan ikusten dut, sententziek kokatu behar ditugula baita ere Estatu espainolean emoten ari didan oldarraldi edo erantzun erreakzionario orokor batean, ezta? Bai Kataluniari begira, bai ikusten, eta hainbat anbitoetan emoten ari da, baita ere judizialean eta Euskal Herriari tokatu zaio beste garai baten beste gauza batzuekin tokatu zitzaion bezala, orain euskararekin. Eta erabaki dute batzuk Euskal Honun euskararekin ezin direla aurrera pausoak emon. Eta orduan hor daude aurrera pauso horiek blokeatzen eta atzera botatzen inkluso. Gaitu gara denbora barik, jarraituko genuke ziurrenik gai honekin luzez, eskerrik asko beste behin ere Eneko Ander Romero eta Arantza Gutierrez gurekin zutagatik, eta hurrengora arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.